Uda atzean utzi dugu jadanik eta Urnietako kirol elkarteko taldeek pixkanaka partidetan murgiltzen ari dira. Denboraldi berria hasita dago eta jokalari gazteek prest daude aurten emaitza onenak lortzeko. Joan zen irailaren 24an ostiralean, eskubaloi taldeen aurkezpen ofiziala ospatu zen arratsaldez kiroldegian. Bertan, aurten Urnietako koloreak defendatuko dituzten neskamutilak ezagutzeko aukera izan genuen. Beraiekin entrenatzaile eta ordezkariak ikusi genituen. Banan taldeen aurkezpenari hasiera eman zitzaion. Armailetan ohikoa den bezala lagunak, etxeko jendea eta gurasoak gazteak animatzeko beti prest. Aurten guztira 6 talde izango ditugu ukeko eskubaloi atalean. Neskamutilak maila desberdinetan jolastuko dute. Hala nola, gorengoen mailan 16 jokalari izango ditugu. Kadete mailari daukionez 2 talde dauzkagu, bata gizonezkoa, 9 mutiekin eta emakumezkoa, beste 11 neskekin. Infantiletan bukatzeko 3 talde daude aurten, horietako 2 neskena. A taldeak 15 jokalari ditu eta B taldeak berriz 13. Maila berdinean, baina gizonezkoetan 11 mutil entrenatzen dute. Aurkezpen ofizialak eginda, gelditzen den gauza bakarra jolastea da, ea aurten emaitza onak lortzen ditugun. Zorte on!